Zeinen ederra izango den. Haupa danoi, Xaxau konpartxan izenean, espero dugu zuek eta inguruko guztiok ondo egotia. Dakizuen moduan, bizitzen eigan egoera honen aurrian, saia itxe jaku, jaixetan pentsatzia eta jaixen antolakuntziakin aurrera itxia. Eta horren aurrian, jakinarazten dutzu dugu Xaxau konpartxa moduan egitaragua bertan bera ustia erabaki dugula. Herri txikietako festeetan, esnatuko bagina biak. Dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Dakizuen bezala aurten jaixak aurrera eruatia ez da posible izango, baina egitarau bat lotuta geunkan ja, eta hori esango dutzu jarraixan. Ostiralian elektrotxarangi aukiko ginuke, estengirokin erromerixia, onkixin, kaleko ordangak eta bergin medidile ezet. Zapatuan goiziango ez, gau pasero entzat txekekin berrez eukiko ginuke girua, arrezian solo, tok, sua eta DJ jaden oparekin bukatuko ginuke eguna, do mekaniker lauro bat abeste urtaroak, astelenian inoiz faltatzen ez da ben laket, dupla eta jogurina goroa, eta azkenik jaixi bukarian guteko arragoa eta idoia suspenditziko ginuzke azte artean, baina aurten ez da posible izango, etorkizun batian eukiko ditugu gure artean seguru, eta animatu zaitxugu baitxa bestelako ekintzetan parte hartzera. Aurtean adibidez baltsa jaitxera berreskuratu behar ginoan, baina jaixak ospatzen dien egunean berreskuratuko dugu berez, orduan ekintza horretan eta gainontzeko guztietan parte hartzera animatzea zaitxugu, eta animo. Urtietan zehar hainbat talde eta elkarte omenduak izan dira Bergarako jaixetan. Aurten, hortarako aukeratuta segun taldia, Jardun Euskara elkartia da. Baina, egoeria dela eta euren omenaldixa urrengo jaixetara atzeratuko da. Logistikai dagokizonez be, hainbat aurrerapen egin ditugu. Hasteko, basuen diseinuai buelta berri bat emondotzagu. Eta tiket sistemia berplantatzen ibiliga. Gainera, janaritxosnia bueltan eukitzeko proiektua martxan dago. Baina ez ditugu aurrerapen eta berrikuntza honek ikusiko urrengo jaixetara arte. Gordetako ametxen kutxa irekiak. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen. Akigu eskuentza alde honek momentu horra izan izaten, baina argi hauko mendik irtengo gala, eta honi amai edopako jaula. Mendik irten lakuan, danon artean ospatuko, eta herri honi zu amango jau. Etxea hortarako lanean egongo da, ospakizun hori albidetzeko. Hola, Xaxau, eta hau pasuek!